Cuba Información. Un informe demuestra que el viejo cuento de la ayuda de los países del norte a los del sur para erradicar la pobreza es solo eso, un cuento. Txosten batek frogatu du, launtzaren ipuintzarra, iparraldeko herriek hegoaldeko iberen pobrezia erausteko ematen dieten horri buruzkoa, hori ze besterik ez dela, ipuina. Global Financial Integrity erakunde estatuatuarrak eta Norvegiako ekonomia eskolako ikerketa aplikatuetarako zentroak, datuak bildu dituzte garapenerako laguntzaren gainean, ala nola merkararitza fluxuen eta inbertzioa atzerritarraren gainekoak, bai eta finantzaz besteko transferentzei, zor baliogabetzei eta kapital sortei eta kapital iesiei buruzkoak ere. Ondorioa, kanpoko laguntza gehien behar dutenei lapurreta masiboa egiten ari zaizkie haien ustezko onuragileak. Funtsezko faktoretako bat, kapitalen legez kanpoko iesa, ezin liteke izan zerga paradisurik gabe, nagusiki mendebaldeko gobernu gutxi batzuen mende dauden joriek gabe. Zerga paradisu batzuk Europan daude, Luxemburgon eta Belgikan kasu. Estatu batuetan, Delaware eta Manhattanen, baina sarerik handiena Londresen dago, eta handi kontrolatzen dira koroa Britainiarraren mendeko lurraldegiakin batzuetako jurisdikzio sekretuak. Hegoaldeko herrialde pobreek ez dute behar karitatea, justizia baizik. Gehiegizko eta legez kanpoko zorrak bertan behera ustea. Jurisdikzio sekretuak eta zerga paradisuak iztea. Kapitaliesa ahalbidetzen duten bankuak zigortzea. Edo mundu mailako gutxieneko zerga bat sortzea transakzio espekulatiboak galarazteko. Horiek dira Kubak, 80ko hamarkadatik Fidel Buruzagi, nazioarteko komunitatera eraman izan dituen gutxienekoen proposamenetako batzuk. Baina gai hori buruz ez dugu irakurriko editorialik, ez eta erreportaje sakonik ere, prentza korporatiboan, hain zuzen ere finantza elitearen eta nazioarteko kapital espekulatzailearen tentakulu propagandistikoan. No leeremos ni editoriales ni reportajes de fondo en la gran prensa corporativa, tentáculo propagandístico precisamente de la élite financiera y el capital especulativo internacional.